zortzian iragarri zuten greba feminista orokorra egingo zela, baina noiz zehaztea falta zen, bada zehaztu egin dute azaroaren 30ean izango da. Euskal Herriko mugimendu feministak grebara deitu du bizitzak erdigunera ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzeko. Adierazi dutenez, horretarako ezinbestekoa da zaintza sistema publiko eta komunitario bat martxan jartzea. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean, gaurkoan greba feminista izpide denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua egin dute azken urtean, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz-herri jorratzeko. Azaldu dutenez, prozesu hori Euskal Herriko mugimendu feministako hainbat eragile eta norbanakoren artean abiarazi zen eta gaur arteko bidean kide gehiago batu dira. Hain zuzen ere, prozesu horren helburua izan da aliantzak eta proposamenak bateratzea herri mugimenduekin eta eragile sozio-sindikalekin. Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8an paratu zuen lehendabiziko mugarria eta zaintza greba iragarri zuen. Dagoeneko plazaratu dute data eta azaroaren 30ean izanen da. Bizitzak erdigunera ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa irmoki aldarrikatuko du datorren greba honek. Pandemia garaian aktibatu zen denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz-herri jorratzeko. Gisa horretan euskal zaintza sistema publiko eta komunitarioa ezaugarritzen hasteko. Lanketa prozesutik abiatuta orain, zaintza eskubide unibertsala dela exigitu du Euskal Herriko mugimendu feministak, eta aldarri hori ardatz hartuz greba feminista orokor baterako deia egin du. Mugimenduaren erranetan, sistema publiko eta komunitario bat plantan ezarri behar da, zaintza sistema aldatzea, den aldatzea izanen delako. Gogora dezagun lehendabiziko greba feministak karrikak hartu zituela 2018an. Urte horretan, emakumeek zaintzan, konsumoan, hezkuntzan eta lan arloan egin zuten planto. Orduztik, zaintzaren afera paratu dute borrokaren erdigunean eta hori izanen da, hain zuzen ere, azaroaren 30ean grebaren baitan eginen duten aldarria. Agiri bat zabaldu zuten eren egun Hondarribiko alardean aldaketak egiteko proposamen batekin Saindua izeneko talde batek zabaldu du. Haien proposamena da, egun Andrerik onartzen ez duen desfilaren antolatzaileak alarde fundazioak leku egitea konpainia misto bati. Jaizkibel da egun Hondarribian ateratzen den konpainia misto bakarra, bakartuta desfilatu behar izaten badu ere, eta konpainiako kideek albistearen harira adierazi dute pozgarria dela, gero eta proposamen gehiago egotea emakumeen parte hartzaren alde, aldarri horren defentsan 26 urte daramatzatela gogoratu dute gainera. Esan dute aspaldiari direla elkarrizketa mahai bat galde egiten ere, eta bide horretan lan serio bat egiteko eskatu dute. Irailaren 8an Hondarribiko alardea ospatuko da betiko legez, baina aldaketa aroan gaudela argi dago. Udal gobernuan ere aldaketak egon dira, Abotsanitz plataformak eskuratu baitu aginte makila, eta badirudi alarde parekideruntz doazen pausoak ematen ari direla hondarribiarrak. Testu inguru horretan alarde misto egiteko proposamena egin du Hondarribian herritar talde batek. Alarde ofiziala antolatzen duen erakundeak alarde fundazioak sor dezala konpainia misto bat, konpainia misto bakar bat, hala nahi duten gizon emakumeen parte hartza bermatzeko bertan. Soldadu gisa soilik gizonezkoak onartzen zituzten alarde tradizionalean urratsak ematen hasi direla dirudi. Proposamena sinatzen duten 60 lagunen zerrendako izenak ikusita, betiko alardearen defendatzeak dira asko. Jaizkibelen kontrako protestetan nabarmendutakoak zenbait. Saindua proposamena deitu diote eta astelenean iritsi zen hondarribitarren buzoietara. Bertan diote gatazka luze bati irtenbidea eman nahi diotela eta inplikatutako eragile guztiei eskuzabaltasunez jokatzeko deia egiten diete jarrera desberdinen arteko lotura puntu bat aurkitzeko. Lotura hori zein den, bada alarde osoan ez baizik konpainia bakarrean parte hartzak gizon eta emakumeek parez pare. Alarde idealari amore ematea eskatzen die alde guztiei, baita alarde ofizialetik kanpo gizon eta emakumez osatzen den Jaizkibel konpainiari ere.
Ildo horretan Jaizkibelek pozgarritzat hartu du albistea, emakumeen parte hartzaren alde gero eta proposamen gehiago daudela ikustea. Izan ere aldarri horren defentsan 26 urte daramatzate. Elkarrizketa mahai baten aldeko eskian ere aspaldi ari direla adirazi dute, eta lan serio bat eskatu dute bide horretan. Udalberriak begi honez jaso du proposamena. Gatazka honen inguruan beste eragile berri bat sortu da herrian, eta konponbidean aurrera egiteko modua ematen du. Gizarte arloko gaiekin jarraikin, zenbat eta migratzaile gehiago atxilotu, orduan eta oporregun gehiago. Truke hori eskaini zien duela aste batzuk Espainiako poliziaren Irungo atzerritarren eta mugen brigadako buruak bertako komisariako poliziei. Agindua gero bertan bera geratu zen arren, migratzaileen poliziak daukan jarrearen adierazgarri izan zen gertakaria. Izan ere ez da Gipuzkoa eta Lapurdi arteko mugan migratzaileekin lan egiten duten elkarteek Frantziako zein Espainiako polizien kontrol arrasistak eta bestelako praxi txarrak salatzen dituzten lehen aldia. Bestaldetik argiak salatu du, Suitzan kokatutako soluei multinazionalak mehatxu egin diola Paulina Albani kazetari Guatemalarra elkarrizketatzeagatik. Zehazki, Paulina Albani kazetariari eginiko elkarrizketa ezabatzeko eta 15.000 euro ordaintzeko eskaria egin dio enpresak hedabideari. Horiek egin ezean, kasua epaitegitara eramateko mehatxua egin dute adi. Hau adierazteko da prentsaurrekoa. Solguei, utzi argia bakean, kazetaritza ez da delitua. Guatemalako kazetari bati argiak egindako elkarrizketa bat ezabatzeko eta 15.000 euro ordaintzeko eskatu digu Solway Investment Group multinazionalak. Argiak ez du horrelakorik egingo eta kazetaritza independentea aldarrikatzeko baliatuko dugu erasoa. Argiak apirila amaieran elkarrizketa egin zion Guatemalako Paulina Albani kazetariari. Prentsa komunitaria hedabidean kolaboratzen du Albanik eta mugarik gabe gobernuz kanpoko erakundeak gonbidatuta etorri zen Euskal Herrira. Argiarekin hitz egin zuen besteak beste, eskuartean duten ikerketa bati buruz, Mining Secrets. Nazioarteko 75 kazetari daude tartean, esaterako Suitzako RTS irrati telebista publikoko kazetariak, baita The Guardian, Le Monde eta El País egunkarietakoak ere. Enpresa handiak aipatuta, ELALAB, CGT eta SK sindikatuek elkarretaratzea antolatu dute Michelineko lan hitzarmenaren aurkan ere Garziak azalduko digu. CGT, ELALAB eta SK sindikatuek gutxiengo sindikalak hain zuzen ere elkarretaratzea egiteko deialdia zabaldu dute Gasteizko Michelineko lantegian. Elkarretaratzearen helburu nagusia da zuzendaritzak eta gehiengo sindikalak onartuko duten lan hitzarmenaren ukatzea kaleratzea. Sindikatuek diotenez lan hitzarmenak ez du jasotzen Gasteizko langileek bozkatu zutena. Izan ere pasadeen astean egindako erreferendumean Arabako lantegian etzen onartu zuzendaritzaren azken proposamena. Lantillako 2000 beharginek hitzarmenaren kontra bozkatu zuten. Hala ere gainontzeko lantegietan emaitza bestelakoa izan zen. Almeria, Valladolid eta Aranda de Duero udalerrietako lantegiek proposamena babestu zuten, eta erreferendumak estatuko lantegi guztietako emaitzak batera zenbatzen dituenez, hitzarmen proposamenak aurrera egin du. Gauzak horrela gutxiengo sindikalak salatu nahi du azken erabakia. Azpimarratzen duenez, lan hitzarmen horretan soldata egoerak ez ditu KPIa kontuan hartzen. Mobilizazioekin eta grebekin
aurrera pausoak eman ditugu, eta gauza batzuen artean KPI-ari soldata bermearen klausulaz hitzarmenean sartzea lortu dugu. Hala ere, mugatu diote igoera 2%, eta langileok KPI erreala eskatu dugu. Elkarretaratzea asteazken honetan antolatu dute Gasteizko Mitxelineko lantegian eguerdiko ordu batean. Grebak ezin dituzte antolatu lan hitzarmenaren sinadurak debekatzen dituelako. Ordea 8 urteren ostean hitzarmena eguneratuko dute Bizkaiko ehungintza merkataritzaren sektorean. Hala iragarri zuten atzo eta gaur sinatuko dute sektoreko ordezkari sindikalek eta Bizkaidendak eta Zekobi patronalek. Soldata igoeraz gain lanaldia 8 ordu murrizteare adostu dute patronalak eta sindikatuek. Hau da 4 ordu gutxiago 2024an eta 4 ordu gutxiago 2025an. Ez da bide makala izan ere bi aldeen arteko 55 bileraren ondoren iritsi da akordioa. Ekonomia arlotik politika arlora salto, maiatzeko udal eta foru hauteskundetan gertatutakoa hizpide nagusietako bat izango da uztailaren 23ko Espainiako gorteetarako bozen kanpainan. Udal eta foru gobernu emapa berriak eta ura egituratzeko alderdiek egin dituzten eta ez dituzten itunak mintzagai dira jadanik kanpaina aurre honetan eta hala izango dira aurrerantzan ere EAJko eta Euskal Herria Bilduko gidarien esanei erreparatzen bazaien alderdiak prest dira bigarren itzulirako. Hilabete bat gelditzen da uztailaren 23ko Espainiako gorteen hauteskundetarako. Maiatzeko udal eta foru hauteskunden ondorenean, hauteskundeak aurreratzearen iragarpena egin zuen Pedro Sánchezek. Hego Euskal Herrian EH Bilduk lortu zuen nagustasuna, subiranistek irabazi baitzuten. Hala ere, Espainiako mapak bestelako itxura hartu zuen. Podemosen gainberak PPek PSOEri aurre egitea eragin zuen, naiz eta bozetan Sánchezen alderdiak irabazi. Hala, hausnarketarako tarte gutxi utzita uztailaren 23ko hauteskunden kanpaina aurrea abiatu zen, eta horrek baldintzatu du udal eta foru gobernuen osaketa. Larunbatean eratu ziren udalak eta PPren babesa jaso zuen EAJak asteburu honetan. Euskal Herriko zeinbait udaletan alkate makila jeltzalen esku geraserin EH Bilduren kalterako. Hala ere, EAJak dio babes hori alderdi popularren erabakia izan zela, baina ez zela egon inolako akordiori. Eta gero PPek berak erabaki dau, PPek hauteskunde gauean esan eban ja, hor jarrera bat izango ebala. Ez dugu horretaz hitz egin, ez dugulako ezer negoziatu, ez da negoziatuko bide horretatik alderdi popularragaz. Hala, naiz eta euren babesa erabili alkatetzak lortzeko osaketak egin eta bi egunera, EAJko presidente Andoni Ortuzar PPren aurkaritu zen. Izan ere, Ortuzarren esanetan, EAJarentzat ez da gauza bera PSOEk ala PPek gobernatzea. Azken batean EAJaren eta PSren arteko itunak garbi utzi dituzte gauzak zeinbait udalerritan. Hala, PSeko idazkari nagusieneko Anduezak adierazi zuen Moncloako ateak parez pare irekiko zizkiola PP Vox bikoteari udal eta foru hauteskunden ostean EH Bildurekin adostu izanak. Sin duda alguna hubiéramos abierto la puerta de la Moncloa de par en par al Partido Popular y a Vox, y nosotros no estamos dispuestos a hacerlo. Udal eta foru gobernuen mapa berriak eta ura egituratzeko alderdiek egin dituzten eta ez dituzten itunak mintzagi dira jadanik kanpaina aurre honetan.
Hala, Aliantza Santuak eskuin muturraren markoa onartu duela dio Arnaldo Otegi Bilduko ordezkariak, eta orain ez dela asteria PP Vox gelditzera deitzea. Eta horren segidan Mertxe Aizpuruak adierazi duenez, Bildu da euskal berme bakarra. Beste batzuk, zalantza egin eta Feijóoren PP-arekin negoziaketetan dabiltzan bitartean, ez dezagun ahaztu gainera, Voxekin eta ultraeskuinarekin elkarlanean dabilen PP-ari buruz ari garela. Maiatzan 28ko hauteskundeen ondorenei erreparatuta berriz Nafarroan, ekainaren 27an eta 28an Geroa Baiko Unai Ugalde Nafarroko Parlamentuko presidente hautatu berriak elkarrizketa erronda bat egingo du alderdien ordezkariekin eta elkarrizketa horien ondotik erabakiko du inbestidura eztabaidara deitu Legebiltzarrean, ala ez, maila eratu eta bozeramaien lehen batzordea egin ondoren iragarri zuen atzo elkarrizketa sorta hori Ugaldek babes nahikoa duen hautagaitzarik ote daitekeen aztertu beharko du elkarrizketa horien ondoren. Alegia Maria Txibite berriro Nafarroako presidente bihurtzeko babes nahikoa ote duen ala ez, bestaldetik gobernu ituna bere alakoa izango zela iragarri zuen Maider Etxebarriak Gasteizko alkate kargua hartu berritan eta hala izan da PSek eta EAJak legealdirako gobernu ituna lortu dute. Etxebarriak berak eta Beatriz Artolazabal EAJaren zinegotziak aurkeztu dute ituna. Bi alderdien artean banatuko dituzte saiak PSek besteak beste hiri ereduan, ogasuna, ingurumena eta ekonomia sustapena kudeatuko ditu. EAJak berriz gizarte politikak, segurtasuna eta kultura. Gauzak horrela Arabatik Gipuzkoara salto, azken berriei heltzeko Udane Arbeo kazetari dugu kameraren beste aldean. Eguerdion Udane. Eguerdion guztiei. Kaixo, tira, azken hauteskunden ondorenez gabiltzala Udanen, ari horri tiraka Gipuzkoako Batzar Nagusiak osatzeko osoko bilkura ostiral honetan egingo da, ezta? Zer aurre ikusi daiteke? Halaxe da, ostiralerako deitu dute Gipuzkoako Batzar Nagusiak eratzeko osoko bilkura, goizteko 10 ekingo diote saioari eta lehendabizi 51 batzarkideren behin betiko zerrenda irakurriko dute eta jarraian hautagaitzak aurkeztuko dituzte. Horren ondoren bozketari ekingo diote eta honi dagokionez, lehendabizi mahaiko presidentea hautatuko dute, horretarako gehiengo osoa lortzen duen pertsona izendatuko dute presidente, baina horretarako 26 ordezkariren botoak beharko ditu gutxienez. Gehiengo osoa lortzen duenik ez balego, bigarren bozketa bat egingo litzateke eta boto gehien eskuratzen dituen pertsona izendatuko dute presidente. Kasu horretan berdinketa balego, beste bozketa bat egingo lukete eta kasu horretan berdinketa errepikatuko balitz, hauteskundetako maiatzean egin ziren hauteskundetan boto gehien eskuratu zituen indarraren hautagai izango presidente. Ikusten dugunez, Zumaian zaude Udane, izan ere Gipuzkoako hondartza batzuetan bainoa debekatu dute Zumaian eta Orion kasurako pasaden astean zarautzen zer da kostaldean gertatzen ari dena? Halaxe da Orioko eta Zumaiakoan atzean dugun Santiagoko hondartzan ezin da bainurik hartu, ez da hemen bertan daukagun Urolako ibaiaren itsasadarrean. Halaxe adierazi du Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailak, izan ere bertako urek araudian
sartzen diren iris mikrobiologikoak ez dituzte betetzen. Hori ala ostegun egin bai jasoko du osasun sailak eta bertan ikusikoa berriro hondartzak herritarrentzat irekiko diren edota urak oraindik kutsatuta dauden. Joan den astean Zumeatik oso gertu zuk esan bezala Zarautzen ere bainua debekatu zuten arrazoi berberagatik eta Lapurdira salto eginez bertako urak egoera ez oso onean daudela adierazi dute osasun agintariek, bertan intoxikatzeko arriskua handia dela diote, izan ere Ostreopsis mikroalga gehiegi dago. Mikroalga hau Ostreopsis mikroalga duela 2 urte agertu zen Ipar Euskal Herriko kostan eta 900 bat lagunek epidemia, patologia batzuk identifikatu zituzten gripe moduko bat izanik. Orain ekain hasieran ere Donibane Loitzuneko uretan mikroalga, Ostreopsis mikroalga identifikatu dute eta beraz esan dute urak ez daudela egoera oso onean. Gainera eguraldira begira, Zumaian bertan atzo goizeko harri-jasak eragin zituen kalteak zenbatzen jarraitzen dute, izan ere autoen beirak, eraikinetako erretenak, teilatuak eta argizurak zulatu zituen. Edonola ere Euskal Herriko zenbait txokotan eguraldiak gogor jodu, ez da, Udane? Bai, alaxea, Ipar Euskal Herrian esaterako atzo juntzeko erauntziaren kalteak nabarmenak izan dira, 5 zentimetroko txingor bolek teilatuko urrodia zulatu, auto eta etxe bakar batzuetako kristalak pitzatu eta baratzetan kalte handiak eragin zituen esaterako tomante landaretan. Iparraldean baita ere, ezpeletako piperraren uzta kalte handiak izan ditu. Kaskarra baina, zuk esan bezala ez da Zumaian edota Ipar Euskal Herri osoan eta Nafarroan ere eragina izan du, eta Nafarroan esaterako Erriberan, Sartagudan eta Zangotzan txikizi handiak izan dira, batez ere baratzetan eta zerealen uztan. Orain arte lehortea gogor jodu bertan, baina oraingoan beste puntara egin eta txingorrak benetan danak kaltetu du. Gipuzkoan bestalde, Elgoibarren eta Zumaian bota zuen gogorren eta Zumaiaren kasuan, hemengo kasuan, hondamendi izendatzeko aztertzen ari dira, hori hala esan dezakegu aseguruetxeak lan handia dutela gaurkoan eta horretaz ari ditu gara Patxiko Irisarri Euskal Herriko nekazaritza elkarteko kidearekin, entzun dezagun. Aseguratu ez dutenak, ez dutela kalte ordainik jasoko, hori horrela da. Eta hor, zuk arrisku bat hartzen duzu eta arrisku horrek hori dakar, ez? Beste kontua da baita ere, aipatu egin behar dela aseguruak dirua irabazteko daudela eta aseguru horiek oso garesti direla eta orduan izaten direla urte batzuk nun nekazariak erabakitzen duen ez aseguratzea dirutza batzuk jarri behar direlakoz. Gero, ordea, tokatzen baldin bazaizu, ordeako lehorte bat, zeo zer berreskuratzen duzu, baino ez guztia noski. Ondo da, Udane, bada adi izango gara aipatu dituzu netara hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Primeran beste bat arte. Orain ordea kultur arlora egingo dugu salto, 20 urte bete ditu aurten zinegoak LGTBIQ+ zineman eta arte eszenikoen Bilboko jaialdiak eta urte hurren biribila ospatzeko aldaketa txikiz betetako egitaraua prestatu dute. Julen Nafarrate zinegoak jaialdiko komunikazio arduraduna dugu kameraren beste aldean, eguerdion Julen. Haupa, eguerdion, bai. Tira, ezer baino lehen zorionak zinegoak jaialdiari urte hurren borobil honetan 20 urte harin esaten da, baina ez da edonolako kontua. Nola heltzen zarete aurtengo edizio berezi honetara? Oso pozik egia esan, guretzat ere apur bat urte hurren berezia da, normalean negu giroan ospatzen dugulako gure jaialdia, txamarrekin eta holan, eta aurton uda giroa, eguraldia aldatzen bada apur bat behintzat, eta egia esan, urtero bezala oso egitarau anitzea antolatu dugu, 50 jarduera baino gehiago dekoguz, proiekzioak, solasaldiak, jaiak, arte eszenikoak, proiekzio bereziak, nazioarteko gonbidatuak, orduan, ia dena prest, asteburu honetan bertan lehenengo jarduerekin hasteko.
Hori da ez, baina aipatzen zenuenez, aurten martxoan egin beharrean, ekainan izango da jaialdia ez, ofizialki jaren 26an hasiko da, uztailaren 3 bitartean, aizta aipatzen zenuenez, ez lehenago ere badirela hainbat ekimen, zer berrikuntza gehiago dakartza aurtengo aldi honek? Beitu, aipatu duzun bezala, astelenean emango diogu hasiera eta, Arriaga antzokian antolatuko dugun inaugurazio ekitaldian, ja agortzen ari ditugula sarrerak, eta hor izango dugu, Kiki House of Anunnaki, Eusko Princess, proiektzio bat bai, beste sorpresaren bat ere bai, eta gero hasiera emango diogu hurrengo astelenetik hasita, programazio guztiari, eta jarduera pilo bat dekoguz, gure ohiko aretoetan, Bilbo Rocken, Ole Malondigan, Bilbao Arten, gero jaiak ere bai, noski, azkenean gure jaialdian ere beti egoten dira oso presente, eta urten nahi bidez hurrengo ostegunean txokolate remix izango dugu, reggaetoi feminista, arte eszenikoekin lotuta ere bai, hainbat antzeslan hor ikusten ari garen adibidez Kitxaro taldeak bete dituela 25 urte eta identitateak euren obra berria estreinatuko da, baita ere gure garaian, dantzertik prestatu dauena, Esaiozu X Pabellon 6-en, hauza pilo bat. Hori bai, ekainaren 28an, arratsaldez, hor etenaldia egingo dugu, eta hor bat egingo dugu ekainaren 28ko koordinadorak antolatutako manifarekin. Azken batean, asko daukagulako ospatzeko, baina asko aldarrikatzeko ere bai. Bai ez, eta esatea egitarau zabal eta erraldoi hori kuskusatzerik badagoela sareetan, eta esan duzunen arirak bereziki identitate aldakorretan jarri duzu aurten arreta nagusia, zein da aurtengo zinegoaken xede nagusia? Bai, hori da, azkenean gurea zine jaialdi bat da, baina ez da ohiko zine jaialdi bat, gure helburua da gizartean eragitea eta ikusentzunezkoen bidez, hori, saiatzea apur bat, sexu anistasuna, genero anistasuna zabaltzen, ez? Eta hori aldarrikatzen. Orduan aurton bai, gure kartelean ikusten den bezala, saiatu gara apur bat, identitate aldakorretan fokoa jartzen, norberak bere burua, bere generoa, bere identitatea ulertzean nahi duen moduan, hori aldakorra dela, ez dela zerbait estankoa, mugi ezina dena, ez? Eta horretarako eskubidea izan behar duela, ez? Orduan, saiatu gara hori aldarrikatzen, eta gero beti bezala, zinegoak nik uste balio dauela jende askorentzat bere begirada zabaltzeko, ez? Azkenean, gure jaialdian istorio ugari izaten ditugu, agian gure egunerokotasunean izaten ez ditugun istorioak, errealidadeak, eta laguntzen dauela gure begirada zabaltzen, eta nik uste oso modu entretenigarrian gainera ikusentzunezko eta zinearen bidez. Eta gauzak horrela direla, urtengo orezko saria Angeles Cruz zinema gile, gidoilari eta aktore mexikarrak jasoko du, ezta? Bai, hori da. Ikuspegi indigena saiatu gara jaialdi guztian txertatzen, ez? Fin labur eta fin luze ezberdinetan. Baina gero urtero, zinegoakek beti ematen da orezko sari bat, apur bat hori aitortzeko zinegileren baten ibilbide profesionala. Angelesen kasuan ez da horremeste ibilbidea, baizik berak bidean topatu dituen oztopo guztiei aurre egin diela eta emakume indigena izan da, zelan lortu dauen, referentziasko zinegile bat bihurtzea Mexikon, eta sorte handia izango du, gurekin izango dela. Domeka honetan bertan, antolatu dugu solasaldi bat beragaz eta irantzu garela kasetariagaz, apur bat Angeles Cruz gertuagotik ezagutzeko, eta hurrengo gunean, Arriaga antzokian, berak zuzenean jasoko du orezko saria, eta oso pozik gaude gure artean izango dugulako. Adibidez, Nudo Misteko bere azken lana, uste horiegaz zinegoaken lesbianismo eta generoaren saria jaso zuena, proiektatuko dugu hurrengo astean Bilbao Arten, ez? Beraz, baten bateko ondino ez badau ikusi, horretarako aukera izango du. Hori da, ez? Eta honekin aipatu dituzu sobera arrazoi festara batzeko, hala ere bukatze aldera julen, zerrun mezu zabaldu, herritarrei ez, baina esan duzu ere lehentxeago nola hasiera ekitaldiko sarrerak ere agortzen badabiltzala?
Bai, ni gomendatuko nioke jendeari sartzea gure webgunean, gure sare sozialetan, kuskuseatzea, seguruko topatuko dauela zerbait interesgarria, edo film laburren emanaldiak, adibidez hor egiten dugula apur bat errealitate ezberdinen lagintxo moduko bat, film luzeak, solasaldiak, nazioartetik ere gonbidatuak izango ditugula, nahi baduzue dantza egin ere horretarako aukera izango dugula, arte esenikoa, nik uste apurtxo bat danetik eta hori animatzea eta gurekin batera 20. urteurrena ospatzea. Ondo da, Julen, horrekin gonbita zabalduta hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker gurekin tartetxo hartzearen eta hurrengora arte ondo izan. Eskerrik asko zeugeri. Eta modu honetan iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko laster gara bueltan. Me di cuenta que el guión iba por el lado de la sexualidad de las mujeres, ¿no? De las mujeres de mi comunidad. 1, B, 2, toma 1. Marca. ¡Y acción! C'est carnivore les blaireaux, non? Là... Both as a woman, psychologically, as a filmmaker, all the employment discrimination that I suffered and continue to suffer. Inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz duko nor zen hain gerutzan ninduena. Ostatu zar baten txokoetan denetatik ikusten hazia okeratu ahal izango banu xutia izan nintzen nere zaldia. Bada, 12 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, horretarako hemen dugu gurekin Nekane Artola ikastolen elkarteko lehendakaria. Ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta tira ez, hasteko bai aipatzen nola hilabete hasieran iragarri zuen ikastolen elkarteak, Koldo Tegitu kargua utzi eta tira ez, horixe berritzean zuzaitugu ikastolen elkarteko lehendakari berria, nola heltzen diozu erronka honi? Erronkari ilusioz heltzen diot, badagolako, ez, etorkizunari begira jarri behar dugulako eta hor badagolako zer egina, baina era berean arduraz, bai ikastolok eta hezkuntzak orokorrean dituen erronkak ez dialako nola nahikoak eta bai horrek erantzunkizu bat ezartzen digu, ez, gure baitan bai. Ez, bainera 14 urteko ibilbideari eman dio amaiera Tegitu berak, zer nolako ondare utzi izan ere 14 urte asko badira alako kargu batean. Ekarpen izugarria egin du eta hemendikan ere eskerrak bidali nahi dizkiote Koldori egin duen ekarpenarengatik eta bai bere ekarpen nagusia nik esango nuke alde batetik ez, Euskal Herriko ikastolak Europar Kooperatiba bera, sortzean egin zuen ekarpena, edo egin duen ekarpena, euskalgaintzarekin eta herri eragileekin aliantzak bilatzeko egin duen lana, eta nola bultzatu dituen aliantza horiek, eta gero euskal kurrikuluna eta euskal kurrikulunean ardaztutako gure material propioa, eta hor ikaselkarren sortzea ere bai, horiek aipatuko nituzke hola aipagarri moduan. Gainera azken urteetan ez gertutik jarraitu izan duzula,
ez, ibilbide hori, izan lehendakari orde izan zara, eta horretaz aparte kilometroak kultur erakundeko lehendakaria, ez, nola ibilizara azken urte hauetan? Bai, egia esan lana handiakin, eta azkenian kargu hauek, badakizu, kargua dira, baina konpromisoa ere eskatzen dutenak, eta horri bili naiz alik eta txukunen, ez? Nire honena emanez, jakinda ere, hankasartzeak beti egiten ditugula, eta katxak ere, baina bide lagun oso onak izan ditut onduan, eta ditut, eta beraz, beraiekin ez, ikastolak barrutik ezagutzeko aukera izan dut, eta egia esan, eskertuta nago oso, azkeneko urte hauetan egindako lan horregatik, bai. Gainera egia da, artezkaritzako kideak ere aldatu diela, aurrera begira, zer da, badu garaia ikastolen elkarteak birformulatzeko? Ikastolen elkartea etengabe ari da birformulatzen eta garaietara egokitzen, ez? Azkenean hezkuntza handia dugu, eta begira da jendartean jarrita daukagu, hortikan jasotzen ditugulako pista nagusiak, eta, konstientegea etorkizuneko personak ez den ari garela, eta horretan ari gara buru belarri. Ez baina horretaz aparte egia da, ez? Nola azaltzen zenuten lurraldetasuna aintzat izan duzuela, postu berri hauek berritzerako, orduan honek badu bere biziko garrantzia ikastolen elkartean, ez da? Erabatekoa. Egia da, aipatu da bezala, koldok egindako ekarpenetan, edo badagola bat Euskal Herriko ikastolak, Europar Kooperatiba osatzea, 2009an osatu zana, eta horrek ekarri du, dinamika nazional bat ekarri du gure baitan, egonkortu da, baina batez ere antolaketari begirakoa izan du da ekarpen hau. Eta orain nik uste dut badagokigula ere proiektu amankomuneak, amankomunei indar gehiago ematea, jakinda, administrazioek ezartzen dituzten mugak eta sistemak ezartzen dituen mugak zailtasuna dituzela, baina era berean ikusten dugunez ere Euskal Herriaren kontzeptuan atzera pauso bat eman dela, uste dugu guk horre egin dezakegun ekarpena oso interesgarria dela, ipar zeinego, elkarrekin pentsatzen eta egiten astea ez nuke esango, ze egiten ari gara, baina gehiago egitea, ez? Horretan sakontzen jarraitzea. Eta egia da ez, baina kargu hauek baina, badirela artezkaritzakoak ez, trantsiziozkoak, zer nolako prozesua murrilduta zaudete ba? Egia da, orain zazpigarren batzarraren prozesuan murgilduta gaude, eztabaida nagusia eta gogoeta nagusia datorren ikasturtean etorriko da, eta zazpigarren batzar honek ekarriko du estrategia bat definitzea. Eta estrategia definitzarekin batera plan estrategiko bat ekarriko du bere baitan, eta gero aurrera begira lidergoa eramango duen taldea orduan ere erabakiko da. Plan estrategiko hori lideratuko duen talde hori. Baina egia da bihar izena duela prozesuak, ez hasieran ere aipatzen zenuen, etorkizunera, etorkizuneko erronkei erreparatzeko garrantzia, ez? Orain ez, bintzat oraingoz nahizta zehazteke, eta aurrerago 2024an helduko diren prozesuaren emaitzak, ez, zer erronka nagusi nabaritzen dituzue? Egia da, ekarpena aldi oro egiten ari garela, aipatu dut ikastolak eta egokitzapenerako gaitasuna demostratu dugula, baina egia da ere egungo jendartea oso azkar aldatzen ari dela, eta aldaketa horien aurrean guk ere kokatu behar dugula eta gure ekarpena moldatu edo egokitu behar dugula. Eta ikastolok beti izan dute egokitzeko gaitasuna, bere nortasuna ahalik eta gehien mantenduz, eta hezkuntzak jendartea ulertzeko oinarriak ezartzen ditu, eta horretan jarri nahi dugu indarra, ulertuz guk baditugula berezko erronka batzuk, eta diala euskalgintza, euskalduntzea barkatu, euskal kulturaren transmisioa euskal kurrikulunaren bidez, kolektiboa, gure herriarekin eta herriarentzat egitea, eta horietan sakontze bat tokatuko zaigu eta Euskal Herriko ikuspegitik noski. Eta baita ere, oro har, berrikuntza eta arloan
sakontze bat ere. Bai, ez horrek izango liatezke aitzen dudanez ardatz nagusiak, ez da, prozesuarenak? Bai, horiek izango lirateke, jakinda erronka potoloak dituguela, ez? Jendarte honek eta horren ematen dira jaiotze tasaren jetxiera, kultura aniztasuna, erantzun behar diogu herri bezala, erantzun behar diogu hezkuntza bakarrik ezin duen, baina hezkuntza bada horre eragile, oso, ez dakit, esanguratsua edo horre egon behar duna, aldaketa hoien aurrean eskaintza bat egiteko, eta guk ikastolok gure konpromisotik emango ditugu urratsak etorkizunera begira ere bai. Antzeko arratzei begira ere badabil garatzen hilabete hauetan hezkuntza legea bera, hasieratik ekarpenak egiten aritu zarete ikastolen elkartetik ere, zer espero duzu edo zer eskatu alderdiei? Alderdiei arduraz jokatzeko eskatzen diegu, eta asko dagolako jokoan, eta ausardiz ekiteko garaia dela uste dugu. Egia da, egun dagoen hezkuntza sistema eraldatzeko ahalik eta lege hoberena nahi dugula, behintzat ikastolen elkartetik. Euskal hezkuntza sistema propiorako oinarri batzuk izango dituenak, edo oinarri sendoak ezarriko dituenak, eta aldela ahalik eta zehatzena izango dena, bai. Lege batek ezin baitu, aldiro dagoen gobernuaren irizpideen baitako interpretazioaren esku, Orduan horregatik esaten dugu oinarri sendoak behar ditula eta zehaztasuna behar ditugu. Eta espero dugu ere gure sarearen aitortza bat, eta ikastolen ikastola ereduaren hainbat ezaugarri kontuan hartzea, ikastolak azkenean autogestioan eta autoeraketan ari gara, non langileekin batera familiek ere badugun, erabakigunetan parte hartzeko aukera, artezkaritza kontseiluetan eta batzarretan noski, batzarren bidez, eta horrek ere gure autonomia garatzea ahalbidetzen du. Orduan uste dut hor badaukagula zer eskaini, baita euskalgintza, kultur eta gizarte eragileekin ditugunez lankidetzak edo administrazioarekin baritzen gara elkarlanean ere, bai erkidego hezkuntza sailarekin, baina baita udalekin ere, beraz gure eredutik dugun honen jasota gelditzea nahiko genuke. Eta badagoelako, eta guk ere aldarrikatzen dugu, eta nik uste dut ere koldok ere hortan ere egin dulak publikotasuna beste modu batera ulertzeko nahia edo badugulako, eta horre hezkuntza zerbitzu publikoaren kontzeptuaren guretzako berri ona dana, hor aipatua izatea eta gainera zehaztuta azaltzea. Egia da badirela hainbat hildo hezkuntza legearen baitan, ikastolen elkartek bakarrik ez beste hainbeste eragilek ere bat egiten dutenak, izan esaterako euskararekin, euskalduntzarekin, zer nolako garrantzia izango du, zuenak bezalako proposamenak aintzat hartzea edo ez dakit esaterako hori euskalduntzarekin lotuta, etorkizunera begira zer garrantzi izango dute halako legeek? Hain justu, esango nuke garrantzia handia izango dula eta izan beharko lukela, ezarri beharko lituzkelako, esan bezala, hainbat oinarri eta helburu eta berme ere, Egia da, azken urteotako ebaluazio diagnostikoen emaitzak ez direla oso gure gustukoak izan, eta gure baitan larritasuna edo piztu da, eta ezagutzan, badakigu ezagutza azten ari dela, baina kezkatuta gaude erabilera eta kalitatearengatik. Orduan, horretarako hezkuntza eremuan behar dira erabaki ausartak hartu, eta horre proiektuan ikusi dugu. Badagola borondate bat, hizkuntza proiektuak erdigunean jartzeko, eta badagola ere, horren baitan helburu batzuk markatzen direla. Baina guk esaten dugu berriro ere, horrek zehaztasunak behar direla. Helburu horiek lortzeko, eta bermatzeko behar diren neurriak zeintzuk izango diren ere adierazi behar direla. Eta hor aipatu izan dugu, ebaluaketa bera, guri
nork ebalatuko duen asko oso esanguratsua da, ze hor uste dugu ezin dela irakasleen baitan utzi, uste dugulako denok irizpide berdinen baitan ebalatu behar direla, ez? Gero hobekuntzak egin alizateko hizkuntza proiektu horietan. Bai, helburutara iritsten ez diren ikastetxeen arte. Bai, ez ikusi beharko dugu zer nolako bilakaera hartzen duen, eta tira ez, ziur laster berri gehiago iritsiko zaizkigula hezkuntza legearen bueltan. Eta, lehentxeago aipatzen genbiltzan ez nola, Kilometra Kultur erakundeko lehendakaria izan zaren orain arte ez, eta horri erreparatuta urriaren lehenean ospatuko da urrengo kilometroak jaialdea, Gipuzkoako ikastolen festa, horeretan izango da, tira, oraingo honetan zer helbururekin iritsiko da, edo zer mezu da gailendu gura dena? Hore eta ikastolak gaina 60 urte beteko ditu, eta bere esku jungo da kilometroak, urte osoko antolaketa da, eta orain arte ere egin dituzte ekimen asko, eta hor batez ere euskara eta euskal kultura jarri dituzte erdigunean, eta horren baitan indartu nahi dituzte 3 proiektu, bat zubiak eraikiz egitasmoa, hor Ipar Euskal Herriko eta Nafarroako iparraldeko hainbat ikastolekin elkarlanean duten proiektua da. Bestetik euskarari lotuta herrian dituzten erronkei aurre egin nahi diote, eta horietarako proiektu batzuk proiekturen bat jarri nahi dute martxan herriko gainontzeko eragileei, erronka horiei erantzungo dien proiektu bat, eta bestetik ikastola kokatua dagoen tokian aina bitartean hor badute halako baserri bat, eta baserri hori komunitatearen elkargune da, eta horri eman nahi diote hori bizi berritu, eta proiektu hori ere bizi berritu nahi dute, eta 3 helburu horien baitan izango dute aurtengo erronka. Gainera dagoeneko bada kantua, saretan ikusgai, entzun gai, Herriola izena du, leloa bezalaxe zer du hitz potolo honek atzean? Herriola esaten dute bertan, zergatik oinarri daukalako herrioa. Herrioa da, ez da ibaia, herrioa da, arbasuek ala zioten, itxasoaren gertutasunetik gertatzen den halako fenomenoa, zeharkatzen du hiria, ibaiak, baina badauka mugimendua, mareak gora eta bera egiten dulako, eta gainera, beti ez du aldarte bera, orduan, hor badago mugimendu bat, eta noski ibaia egotea edo herrioak egotea zubiak eraikitzera ere, behartzen ditu gaitu, eta gainera jolak badira, garai bateko egurrezko ontziak, txalupak, eta horiek herrioan gora eta bera ibili izan dira, eta olak, eta faktoriak, herrioaren bi aldetan kokatuak izan direnak, sormena, eta jarduera biziko herria dela adieraziz. Orduan, 3 kontu horiek kontua nartuta, eta herria ere izan daitekela beste bat, azkenian da herrioaren magalean sortzen den faktoria hori, bere uraren mugimendu horrek eta gazi gozoak eta zubiak josten dituen komunitate bat, Beraz horren argazki ere izango da festa bera. Eta hortaz aparte akordatzen nola, Ondarroan izan zen ibilaldian bestaletik bertan nagusitu zen mezutariko bat bazen bultzatu beharra aisialdian ere, euskara sustatzearena bera, nola gazteak eskolatik irten eta gian ikusten gabiltzala, eta lehentxeago ere aipatzen zenuen datuetan, nola jakin bakiun euskaraz iziten, baina erabileraren datuak txarrera, edo behintzat berantz badoa zen, zer nolakoa da, nola erreparatzen diozue gazteek euskarekin eta euskal kulturarekin duten harremanari? Egia da, hor erronka potoloa dugula, beste bat, hizkuntzarekin lotuta, eta ez hizkuntzarekin lotuta, baizik eta identitatearekin lotuta ere bai, gaur egun teknologien edo gazteek harremantzeko duten joerei erreparatuta eta teknologiak nola sartu diren ikusita, hizkuntza eta kultura hegemonikoek indarra handia hartu dute, eta orduan ikusten dugu hor badagola eremu bat jorratzeko erdigunean jarri behar duguna eta denok batera,
nik uste hor bertatik sortu behar ditugula hainbat baliabide eta gainera erreferenteak eskuragarri jarri behar dizkiegula gazteei. Horretaz gain, hezkuntza ez formala, aisialdia daukagu hor, eta hor nik uste badala garaia eta aipatu dugu ezagutza, handitu eta hazidan honetan, eta egun gure gazten gehiengoak eta umeen gehiengoak euskeraz badakien horretan, aisialdia eta hezkuntza ez formala erabat euskeraz izatearen beharra. Eta horretan hezkuntza bakarrik ezin du, eta hor administrazioek ere badute bere ardura, eta administrazioek eragileek eta denak jarri behar duten dira. Baina bada garaia, aisialdi eremu hori ere euskaraz eskaintzeko. Gure aldetik ari gara, halako proiektuak bultzatzen, badaukagu hor proiektu bat, Arikala izena duena, non lurralde desberdinetako ikastoletan Euskal Herria osoan ari garen, Euskaltzaindiarekin batera ari garen, eta Oezirekin batera ari garen martxan, martxartzen, lantzen, eta hor batez ere eremu ez formala aztertzen ari gara, behaien hizkuntza ohiturak, ume eta gazteen hizkuntza ohiturak aztertzen ari gara, eta gero hortik ateratzen diren ondorioetatik ze eskuartze egin behar diren, aztertuko da eta martxan jarriko dira eskuartze horiek. Gainera egia da, erronka handiak badaudela, horri ere gehitzen zaio ez dakit esaterako teknologiaren olatu erraldoi hori nola badoan oso harin, eta euskarak ere behar du ez, olatu horretara abiadura kasik eta berdinean igotzea, nola egin ekarpena ikastolen elkartetik ez horri? Guk esaten duguna da, eta globalizazio eta zea honetan, tokikoari eman behar diogula, garrantzia. Eta gu tokian sortu eta sortzen den horri tokia eman. Orduan, ez da erronka erresa, azkenian aipatu dut ez, hizkuntza eta kultura hegemonikoek sartzen duten indarra, eta guk horretan ezin dugu lehiatu. Orduan gu begiratu behar diogu gureari. Gu begiratu behar diogu gureari eta gurea erdigunean jarri. Eta guretik egin, gure modura. Herri bezala nik uste dut horre erronka potola bat daukagula. Ez da ikastolen erronka bat bezala, baizik eta herri moduan daukagun erronka bati erantzun behar diogula. Eta horretan indarra jarri eta denak batera, elkarrekin. Lehenago ere tarteka identitatea aipatzen zenuen, nola berreskuratu edo agian birformulatu beharra baita ere hori ere ez da erroka makala, eta esan duzun bezala ez ikastolentzako bakarrik, baizik eta gizartearentzako orokorrean. Eta guzti hau aipatutan egane bukatze aldera, kargu berria hartu berritan zer mezu zabaldu Euskal Herritarrei? Nik ez da erresa, jendarteari orokorrean mezua zabaltzea, baina esango nuke badakigula erantzunkizunez jokatzeko momentua dela, eta badakigula hor ardura batzuk hartzea. Ez bakarrik hezkuntzari, baizik eta gainontzeko eragile, administrazio eta bar, bai ikusten dugulako dauden erronken aurrean edo elkarrekin egiten dugu, edo bestela zaila izango dela, halako herri txiki batek, bere etorkizuna marraztea eta orain arte erakutsi dugu, badugula horretarako gaitasuna, orain hemendik aurrera ere bai, izan dezagun, izan dezagun, denak elkarrekin, euskaratik eta euskeraz. Premisa horri heldutan hemen utziko dugu gaurko elkarrizketa, mila esker gurekin tartetxo hau hartzearren, eta hurrengora arte beraz. Eskerrik asko, zuei. Eta honekin eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara laster. Bueno, egia da, Pirineoko herri hauetan kotxeak nahiko garrantzitsuak direla, ez dugulako olako beste medio
publikorik mugitzeko. Bakarrik dugu autobusa Iruñera egunean behin joan eta egunean behin buelta. Eta gero duela 2 urte jarri zen martxan plataforma bat, kudeago izenekoa kotxea konpartitzeko, eta egia da adibidez Erronkari barrean ez duela oraindik arrakasta handiegirik izan, baina beste herri batzuetan bai. Hemen azkenean garraiorik gabe, herri askotan ez ditugu zerbitzu guztiak, herri gehienetan, orduan nahita nahiez mugitu behar gara. Medikua hemen adibidez, Uztarretzeren kasuan, izaten dugu astean 2. 2 goiz etortzen da medikua zati bat, ez goiz osoa, medikua eta erizaina. Eta gero bestela Izadara. Orduan hor, lehen aipatu ditudan, edo elkar laguntzak egin behar dira, edo kotxea izan behar duzu, edo. Eskolara dago garraioa. Aurrak hartzen dituzte, aur eskolara ez, hor gurasoak ibili behar dira joan da etorrian, baina eskolara bai, garraioa dago eta herri guztietatik pasatzen. Bai, ibar guztietan. Nahita nahiez, jarraitu nahi baduzu ikasketekin Iruñera joan behar duzu 16 urterekin. Orduan, esan dezakegu, Iruñetik gauden distantziara egonda, ezin dugu joan eta etorria egin, eta orduan esan dezakegu 16, 24, 25 urte bitarteko gazterik ez dagoela astetartiz hemen. Azkenean proiektu bat egiten duzunean ez da bakarrik nola iritsi autobusa herrira. Hartzen ditu bere gain gauza pila bat, errepiden kontua, infrastrukturen kontua ez, eta orduan, ideia hori Nafar gobernuan sartu eta lantzen den arte, oso motela da gaia. Gero, nik uste dut ere, lortu dira, adibidez, denda batzuk ireki dira, nabe industrialen bat sortu da, laguntzak daude, enpresa txikientzako, jarraitzeko ibarrean. Gauza batzuk mugitu dira. Eta behintzat bada departamentu txiki bat, Nafar gobernu handiaren baitan, baina baduzu nora jo ere, eta orokorrean laguntzeko prest daude beti. Orduan, nik uste dut, behintzat agenda politikoan hor txoko batean baina badago, Pirinioa, eta oso positiboa izango litzateke Nafarroako beste lurralde edo guztiekin hori egin ahalko balitz. Duela urte pila bat daudela elkarte hauek sortuta. Aezkoan eta Erroibarren hori Pirinean lan eta bizi, Zaraitzun Pirinioa bizirik, Erronkarin sortu zen Txantxalan, ez du hainbeste nagusitasunik, baina sortu ziren duela urte pila bat, eta bazen, hori ez, hemen bizi nahi dugu, eta hemen bizitzeko zer behar ditugun, ez, lantzeko gauza horiek. Eta, hasi ziren duela 5 urte edo 6, eskatzen parlamentuari egiten zituzten lege bakoitzaren barruan, emateko 5 minutuko pensada, lege horrek ze eragina izango zuen Pirinioan. Ez? Nola lurrertuko duen Piriniotan, ez? Eta, hori izan zen oso famatua, eta horrekin, horrez geroztik etorri zen ponentzia parlamentario bat. Egin zena Pirinio mailan eta hortik sortu zen Pirinioko maila. Eta, ponentzia parlamentario horretan landu ziren alor ezberdinak, gizartean dauden alor guztiak, egin zen diagnostiko bat, baina egin genuen herritarrok, etzen olako ezer. Herritarrok nahi genuen parte hartu genuen, Pirinioko mailan lantalde ezberdinetan gaiaren arabera, diagnostiko bat eta proposamen batzuk. Eta hortik sortu zen plana, Pirinioko plana. Eta hor gabiltza, tokian toki behar diren neurriak, eta hori da egin behar duena Nafar gobernuak. Ez diskriminazio positibo, ez negatibo, ez ezer, tokian toki aztertu zer den beharrezkoa, eta bakoitzari behar duena eman. Eta orduan, nik uste asmo horrekin sortu zela Pirinioko maila, eta hortxe gaude, eta espero dut, planak aurrera egitea, eta denbora batean hemen bizirik gehiago izatea.
Bada ordu bata iritsi dela, heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan, Alaitz Arrandoña eta Fermi Rubiralta, ondo etorri, gurera. Eta hasteko etxe bizitzez, arituko gara izan ere, etxe bizitzen prezio garestiek burbuia berri bat sortzen ari direla salatu zuen atzoko egunean elak, txosten bat garatu du informazio ezberdinekin, guztiak igi ezinekin lotuta, badaukagu bideo bat xetasun gehiagorekin eta helduko diogu gaiari. Etxe bizitzaren arazoa gero eta larriagoa da Hego Euskal Herrian. Etxea erosteko eta alokatzeko prezioak etengabe hasten dira. 2022an 1001 etxegabe egin ziren. Turistifikazioaren izurria gero eta larriagoa da, eta etxerik gabe dagoenen kopurua gero eta handiagoa da. Politika publikoek ez dutela etxe bizitza eskubidetzat hartzen. Espekulazio ondasun bat izatea lehenesten dute negozioa egiteko. Beraz, politika publikoak egoera horren erantzuleak dira. Besteak beste, horiek ondorioztatu ditu elako azterketa bulegoak Hego Euskal Herrian eskubide bat merkatuaren menpe izeneko txostenak. Eta aferari aurre egiteko proposamenak ere jaso ditu sindikatuak. Eskubidea jasotzeko baldintzak zabaltzea, gaur egun beharra duen biztanleri gehiena kanpoan uzten delako, etxebizitza bat izateko eskubidea dutenei, prestazio bat emateko aukera ezabatzea. Bestalde, elako hartarazi duenez, egun Hego Euskal Herriko hiriburuetan ez dago 600 eurotik bera etxe bizitza bizigarri bat alokatzeko aukerarik. Batez besteko soldataren 130 dena. Hego Euskal Herriko hiriburuak Espainiar estatuko 10 garestienen artean daude. Eta horretan, Donosti da garestiena metro kuadroko 5.000 euro gainditzen dituelarik. Egoera horrela, gazte eta migrante askorentzat emantzipatzeko aukera bakarra etxea partekatzea dela deitoratu duelak. Horrez gain, salatu du 30.000 etxe bizitza daudela utzik eta bitartean jende askok ezin du emantzipatu ez da etxerik lortu ere. Etxe bizitzaren erabilerari buruzko txostenaren arabera, 56.000 etxe bizitza baino gehiago utz daude EAen eta Nafarroan 34.000 etxe bizitza inguru. Utzik dauden etxe bizitza guztiak alokairurako erabiliko balira, alokairuko etxe bizitza parkea 137an handituko litzateke EAen eta Nafarroan 150an handituko litzateke. Sindikatuak nabarmendu duenez gainera, etxe bizitza politiken eredua aldatzea posibla da, eta Ipar Euskal Herriko alda mugimendua adibide bezala aipatu du. Tira, ez datu ezberdinak bai esaterako ez, hasteko agian hiriburuetan nola ez dagoen 600 eurotik berako median behintzat euroko etxe bizitzarik ez, horrek suposatzen duena bada ez, soldatetan zenbat biratu behar da horretara eta hau guztia ez, bai paperak dituen jendearentzat eta hainbat eta hainbat baldintza betetzen dituztenentzat eta kontuan hartuta ez, zer geratzen den horretatik kanpo. Bai, azkenean hori lortu egin da, batez ere, bideoan agertzen den bezala, ez dela eskubidea bermatzen, ez etxe bizitza eukitzeko eskubidea ez dela bermatzen, eta negozio hutsa bihurtu da. Eta gainera, nik uste dute turistifikazioarekin ere prezioak igo direla, eta instituzioak prezio horiek murriztu beharrean egiten dutena da dirulaguntzak, baina dirulaguntzak etxeen jabeen eskuetan gelditzen dira. Nik uste dut honetan askotan hitz egin dugula eta ez duela laguntzen ere turra ona etortzea edo lako makroebentoak egotea badidez Bilbo batean, ze jendea egiten duena da espekulazioa bilatzea eta batzutan bai legeak jartzen dira, baina gero ez dago jarraipen bat atzetik, orduan ez dira bermatzen, ez dira benetan kumplitzen edo, eta orduan hori badauz piso turistiko pilo bat ilegalak direnak, ez? Hori bai kontutan neuki behar dugu, eta gero beste aldetik betiko keja, ez? Osan nik uste dute instituzioak ez gaituztela babesten, eta azkenean dira agenteak edo taldeak edo auzo elkarteak egiten dituztenak olako lanak, ez? Osa, argi gelditu da adibidez hori Sosalde Zaharran edo Bihotzean zazpikaleko auzo elkarteak egindako gida, behintzat murrizteko apurtxu bat hori piso turistikoen sorpena edo alde zaharrean. Nik uste dut instituzioak egon beharko zirela horren atzean, eta ez jendea egotea ez trikimaioak, baina bai antolatzen horako gauzak murriztu ahal izateko. Ez gainera urte bakoitzan milaka etxegabetze egiten diren bitartean, aipatzen zenez nola Hego Euskal Herrian orotara 70.000 etxetik gora huts badaudela. Elak egin duen bai ikerketa,
nolabait egin duena da denok, pertsona guztiok dakiguna, mai gaineratzea edo nolabait kuantifikatzea, ez da. Azken finean, gaur egun denok dakigu, espekulazio puntua erakutsi zuen bezala aurreko krisi handiak, etxe bizitzan dauka helmuga edo helburu nagusia, ez da. Eta da, bizi izateko ezinbesteko puntua. Ezin dugu merkantilizatu guztiok behar dugun kontu ezinbestekoa. Etxe bizitza, esan nahi dut, arazoa da, gero eta larriagotzen ari da zera arazo hau, konpondu beharrean. Eta benetan errotik hartzen ez bada, gero eta zarago izango da, izatea politika beharko diren funtsezko puntuak, ez da. Eta gainera nik uste dute etxe bizitza bera, eragina daukala gure osasunean, ez? Dinot, ez da gauza bera egotea etxe bizitza duin batean bizitzen, edo zetasuna daukan etxe bizitza batean, edo bideoan agertzen dena, ez? Zenolako bizi proiektuak sortu aldituzu, partekatu behar baldin baduzu, edo dinot, ez dauz, etxe bizitzak gaur egun behar dituzten jendearentzako, dinot, lehen agian zentsua zeukan eukitzea etxe bizitza bat, ez dakit nola esan, en plan, bi gelatik, bi gelakin, ze jendea, hori, umeak eukin nahi zituen, edo, ez dakit zer, edo gaur egun, igual, jendea bakarrik joaten dela bizitzera, edo lagun batek edo, baina nik uste dut bebai, eredu hori ere aldatu behar da, ze familia eredua ere aldatu da, eta nik uste dut etxe bizitza bebai, aldaketa bat edo moldaketa bat egon beharko zen prezioak bebai egokitzeko, zezuk ez duzu behar etxe bizitza bat 2 logelekin edo 3 logelekin. Igual badago jendea olako etxe bizitza behar duenik, baina ez da nik uste dut gehiengoa. Nik uste dut ere hori moldatu beharko zen. Gaur egun, hasten direnean horrelako eskaintza publikoak egiten direnean, baliabide ezberdinak ez dira kontutan hartzen. Esan nahi dut beti, bizi izateko eredua berdina dela, familia tradizionalarena, hau da, normalean pisu bat eta 3 geletako, eta gaur egun hori aldatu da, goitik bera, hori hasteko. Eta gero, edozein pertsonak arazteko da ezinbesteko kontua, etxe bizitzaren kontua. Horregatik da eskubide bat, por cierto, 1978ko konstituzioa jasotzen duena. Jaso bai, bete. Eta gero, ikusi behar da bai, zezaila den, migrantentzat, olako eskubideak bermatza. Ez bakarrik dirua ez daukatelako edo diru behar den dirua kopurua ez daukatelako, baizik eta gero dago arrazismo bat atzean, eta jendea ez dago pres alokatzeko edo zein pertsonari, ez? Eta bebai igual gaztea baldin bazara, bebai behar duzu ia gurasoen babesa, ez dute esaten ordaintzerakoan, baizik eta ikusi behar dute daukazula pertsona bat atzean bermatuko duela lokairua ordainduko duzula. Ordan nik uste dut gero eta zailago ipintzen da, eta ere ez du laguntzen kanpotik etorritako mezuak, ez? Dinot, seguritatea behar dela, ez dakizer, okupazioa, zelan erabili duten hitz tosiko bat izango balitz moduan. Ordan nik uste dut dana jartzen dela negozioa egitearen mesedearen alde, ez? Baina, lehen agian lotzen genituen ere kaleratzeak, ez, etxe bizitza bat erosi eta ordaintzen bukatu ez duen, ez, sektore horretan eta egia da aipatzen dela, ez, hemen ere nola 170 badirela alokairuekin lotutako kaleratzeak eta hor ere, ez, badirudi aldaketa bat eman dela. Ematen du, 2007ko krisiarekin zerbait aldatu dana, pasatu da arazo gordina erosketetan izatetik alokairuetan izatera, ez da, nolabait aldatu egin da arazoaren perfila. Baina nik uste dut hori da perfil gainetikoa eta azken finean zelan areagotzen dela arazoaren izpilua, ez da. Gero eta sektore, gero eta pobrezituagoak eta gero eta gehiago daudela horrelako sektoreak. Gainera inbizibleak bihurtzen dira zenbait auzo benetan hirietan eta jende gehienak ez dakigu hori
pobre horiek arrazitua dagoen populazioa benetan zelan bizi daiteken, hori ez da gizarteratzen, hori ez da agertzen komunikabideetan, zelan bizi behar den hori dalata, ez da? Nik uste hori pandemia garaian bai ikusi zen edo behintzat batzuk susmatu genuen gauza bat bagenekiela, zelan bizi ziren pertsona batzuk Bilbon bertan, hainbat auzoetan eta zenbat jende zegoela apilatuta etxeetan, eta nik horregatik dinot, azken finean etxe bizitza eskubide bat da, baina gainera eske beharrezkoa da osasun ona aukitzeko. Orduan nik hori kontutan hartuko nuke batez ere lehentasuna emateko. Zan ere asaltzen zuten nola 13% igo diren kaleratzeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, Nafarroan orain artekoak doble usteot zela datua bera, eta aipatzen zenutenaren aritik horretan 70% bai atzerritarrak zirela guztiak, eta orduan ikusten nola kalean bizirenen kopurua ere gorantza doan egoerak bere horretan jarraitzen duela. Atzerritarrak edo hemen ja bertaratuak edo nazionalizatuak direnak, baina egoera berdinan daudela, esan nahi dut, nolabait, egia da, horren arazoa gero eta larriagoa da, eta sortzen ari da sektorek konkretu baten, baina hunditzen den sektore horretan ere, ez da? Azkenean, azken bola honetan hitz egin dugu, nola Deustuko Herriberan egon zen hor kaleratze bat, poligonetatik atera zirelako 13 pertsona uste dut izan zirela. Gero ikusten dugu egunerokotasunean nola jendea ezin duela bere bizi proiektua aurrera eramaten, adibidez zapatu honetan gertatu zen arekin lotuta, nola manteroei kendu zieten beraien, ez dakit nola esan, beraien materiala, eta klaro, materialerik gabe ez daukate sostengua jarraitzeko bizitzen, eta jendea ez da konturatzen ari ze garrantzitsua den mantentzea gauzak, horren ikuste dute behait inkladoetatik botatzen dituztenean, hori kalean bizi direnak, kentzen dizkiete bai mantak, bai losakuak, koltsoiak, eta ez gara konturatzen ari hori da daukaten bakarra bizi ahal izateko. Nik uste dute egiten dutela bai botatzeko Bilbotik, eta baita ere ikusten dutela multa bat jarrita ekin solventeak direnez, ez egoela esen egongo erantzunkizunik edo. Baina nik uste dut lotxagarria dela eta nik uste dut salatu egin beharko dela behin eta berriro. Sakratua eta gordetzeko kontua den bitartean beste gauza batzuetan, hoiei kendol zaizkie bere gauzak, erraz. Gainera, esan genezake honekin ere politika publikoek azken finean edo ematen du ondasuna, baina espekulazioarekin lotutakoa bakarrik hartzen dutela aintzat, eta honekin bezala eskubide geroz eta pisu gitxiago badutela. Azkenean ikusten duguna da, hori zaurgarrienak dira babes gutxiago lortzen dutena instituzioen gandik. Eta betiko kontuan, ikuste dut horre jendea aldarrikatzen duela eta jendea dagoela betiko moduan, vanguardia moduan, eta instituzioak betik gelditzen dira atzeko partean. Hemen Bilbon badauzain bai eragile dauzela hor lantzen, eta konturatzen baldin mazara batez ere WhatsApp taldeetan, gero eta eskaera gehiago dauz jendea behar duelako oinarrizko gauzak. Eta nik uste dut horrek markatzen duela lehentasuna, eta horra alarma sortu beharrean jendea egiten duena eizkutatzea eta are gehiago gaur egun, turra etorriko denez, ematen du garbiketa bat egiten ari dela Bilbon, eta ez duten nahi ikustea ez manteroak kalean, ez jendea bizitzen kaletik, ez pobrezia dagoela Bilbo batean. Ia turismo eredua edo bultzatu nahi den turismo eredu batek baduela lotura zuzena eraikitzen den hiri ereduarekin, eta talka horretan ikusten gabiltza, eta aturra ipatu duzula, zer gai lentzen den. Horrelako proiektu turistikoak ditugu, hori plastikozko proiektu turistikoak mega erakustaldiak, joan eta etorri, momentukoak, baina sakoneko egiten duten ia bakarra da salaratzea maikainan jartzen ditugun arazo horiek, eta ez bizitza zalantzarik gabe gaur egun pertsonentzako da lehenengoa garai baten
zen dudarik gabe janariarena, ez da lortzea elikatzea pertsona bat gaur egun, hori baino larriagoa dudarik gabe etxe bizitzarena da. Hori aldatu egin da, sakon. Eta bai, hori nik uste dut turistifikazioa, hori espekulazioa areagotzen du, baina bai prekarizazioa, azken finean, turismo arloan lan egiten dutenak, beraien lan baldintzak ez dira hoberenak, eta beraien salarioak ere ez. Nik uste dut hori bai, mai gainean jarri beharko da, azken finean turrean, behin eta berriro entzuten ari gara, eta entzungo dugu, etekinak, ez? Bilbo hiriak edo etekinak aterako dituela, baina etekin horiek ez dira Bilbon geldituko eta are gutxiago Bilbon lan egiten dutenen poltsikoetan, garbitzaileak, pasakit kamareroak, zerbitzariak, hoteletan lan egiten dutenak, ez dute gehiago kobratuko. Orduan, diru hori nora joango da, noren eskuetan geldituko da. Eta kontrakoa, hemengo hiritarrok, pairatuko ditugu ondorioak, ikusten ari gara garraio publikoan nola aldaketak egongo diren, kale murrizketak, espazio publikoaren okupazioa, hainbat ondorioak pairatuko ditugu hiritarrok, baina gero etekinak ez ditugu ikusiko. Eta gero etxebizitzen aferaren bueltakoekin bukatze aldera, ez? Ikusi dugu ere nola azken hilabeteetan Espainiatik, ez? Onartu zen lege proposamena, kritikak baditu, ez? Izan ere gauzatzuk aldatu ditzake, baina beste hainbeste problema soluzionatu gabe geratzen dira, hala ere, ez? Orain ere hauteskundeak badatozela jendea badago kezkatuta, ez? Emaitzen arabera, halako aurrerapen txikiak ere non geratuko diren? Jendeak eskatuta egon beharko, baina badirudi keskarik handiena da norbaiti estokatzea hori hauteskunde egun horietan boskatzeko mailan etor daitekena ondorioz baino, ez da? Ez dakit nik. Ze punturaino egongo diren horrelako gaiak mai gainean hauteskunde horietan, ez da? Gainera egia da, oraingoz ez da, kanpaina aurrean edo gaudela murgilduta, politikariak entzuten ditugu ez, apurra eta arrastraka maiatzen 28ko hauteskundeetan gertatutakoekin, ez, eta oraindik behintzat egia da, ez, proiektu ez, eta antzeko ez gutxi gabiltzela entzuten. Bai, nik hori etxebizitzaren legea dela eta nik aipatuko nuke AJPNVek esan zuela, ez egoela oso pres esartzeko dinot, orduan ez dakit nik hor zer dagoen atzetik, eta ea jendea hori entzuna daukan eta ea konsientea den nor gobernatuko duen hemen eta zer nolako politikak egin guten, ze jendea bai dagoela kezkatuta ea zer helduko den estatuko gobernura, baina hemen daukaguna ere ikusten ari gara aurrerapen asko ez daudela pres egiteko, dinondik. Eta hauteskundeak direla eta nik uste dut komentatu genuela, nolako hori esaten genuena. Ez dauz proiektuak atzean, eta proiektu horiek ez dira betetzeko derrigorrezkoak, beraz, berdin da zer botatzen duten. Eta nik are gehiago esango nuke, jendea dago behin eta gehiago esan ez jendea animatzen boskatzera joateko, baina gero boskatzera joaten zara, eta gero tripiki maioren bitartez berdin da zenolako emaitzak. Egon ziren pasaren hauteskundetan, ze haiek egin dute beraien kalkula jartzeko nahi dutenak gobernuetan. Nik uste dut abstentzioa igoko dela hurrengo hauteskundetan, eta ikusten dut normala dela. Ez dute animatzen, baina nik normala ikusten dut, ze ikusita zenolako emaitzak egon diren, zenolako norabide aldaketak egon halko ziren hainbat tokitan, eta nola betiko jokabideen bitartez egin dute gutxi gora bera nahi izan dutena, jartzeko nahi dutena gobernuetan. Eta nik uste dut hori kezkatzekoa da, eta baita ere zenolako abstentzio kopurua egon zen, eta ea legitimoa den hauteskunde horiek aurrera eramatea. Edo ea sistema bertan bera gelditu beharko zen, eta beste era batean jendearen parte hartzea bermatu beharko zala.
Bai, ez, egia da datozen hauteskundetara begira, ez, alderdi asko dabiltzala altxatzen ahotsak ez PP Vox horren aurka alare ikusi dugu, ez, alderdi ezberdinek orain arte nolako mugimenduak ere egin dituzten batzuek, EAJ kasurako, ez, paktuak egiten PP batekin, ez, berton hainbeste edo hainbat alkatetza lortzeko adibidez, eta egia da, ez, ikusi dugula hauteskunde hauetan alderdi independentistak agintetatik kentzeko, ez, nolako batuketak egin diren, ez hemen bakarrik, izan Katalunian baita ere, ez dakit Bartzelonako udaletxean kasurako, ez, zer dator edo ze estrategia jarraitzen ari da egungo, ez, estatuko politika? Nik uste dut egoeraren aurrean aldagai ezberdinak daudela. Lehenengoa, azpimarratzea, ez dakit pelma izatearen papera betetzea baino ez da, baina Ego Euskal Herria eta Katalunia zeharo nazio ezberdinak direla, behin eta berrero demostratzen denez, adibidez, hauteskunde emaitzetan. Hemen zein han, Vox eta PPren indarra guztiz txikia da. Hori ez da kasualitatea, hori ez da gertatzen beste inon. Aldiz, bestelako Espainiako estatuaren mapan kontrako norabidea. Askok eta askok esaten genuen, azken finean, el gobierno más progresista de la historia del mundo mundial Espainian, iraungo zuela oso gutxi, eta segurazki iraungo zuen soilik ez da 4 urtetara alegatuko, zemutatako politika zenbait gauzetan eramaten duenagatik, azken finean, inozoa, kokoloa eta eraman beharrean politika progresista sendo bat, zalantza guztiekin egin die aurre dauden, adibidez, etxebizitzaren proiektuei, ez da? Orduan jendearen nekea sortzen du politikaren kontuan eta denok badakigu. Dena den egia da, etor daiteken panorama hain, ez dakit, eskizofrenikoa izan daitekenez, torero bat ikusita zera zenbat instituzioetan edo 1000 aldiz atzera joaten zera berdintasunaren kontuetan edo beste kontuetan, jendea ere alarma bizu daiteke, eta nik uste dut hala edo nola, posta korreoa izan bitartean, baina nik uste dut bozkatuko duela pizka bat gehiago. Gutxienez horren esperantza dauka Pedro Sánchezek kriston ondamendiaz jesotzeko. Azken finean nik ikusten duena kontrasanak sortuko direla. Sortzen ari direa berez, baina nola aldarrikatuko duzu gauza bat EAEan eta gero estatuan beste gauza bat, ez? Nik uste dut, guztiz adozuk esan dakoarekin, nik uste dut erabiliko dutela hori, ez? Beldur botoa edo ez dakit zelan deitzen den, eta baina aldi berean zauz pertsona horiekin gauzak negoziatzen, orduan ez dauka zentzu handirik, ez? Nik ez dakit nori irakurri diote adierazpenak eta esaten du, momentu ezberdinak dira, leku ezberdinak, nipetzen, nola momentu ezberdinak, inoiz baino, ez? Gertuago dauze hauteskunda bat bestearekin, ez? Eta orduan momentu berdina da, baina zuzauz jolasten leku batean batera eta beste leku batean bestera. Eta nik uste dut ez dakit jendea hori benetan konturatuko den eta hori ez dakit norabide aldaketa bat suposatuko duen. Izan doni Ortuzarrek astelehenean esaten zuen, ez? Esan ez ere bozka erabilgarria euskaldunentzat bazela EAJ, ez? Espainiako hortetara begira, badaukagu bideo bat hain justu, ez? Bertoko politika ordezkariek uztailaren 23ra begira esandakoekin, badirudi zer apurra beranduago sartuko dugula, baina tira ez, horixe ez, agian berton egoitza dituzten alderdiek ez, EAJ orain badago bideoa ikusiko dugu. Hilabete bat gelditzen da uztailaren 23ko Espainiako gorteen hauteskundetarako. Maiatzeko udal eta foru hauteskundeen ondorenean, hauteskundeak aurreratzeren iragarpena egin zuen Pedro Sánchezek. Ego Euskal Herrian EH Bilduk lortu zuen nagustasuna, subiranistek irabazi baitzuten. Hala ere, Espainiako mapak bestelako itxura hartu zuen. Podemosen gainberak PPek PSOE-ri aurre egitea eragin zuen, naiz eta bozetan Sánchezen alderdiak irabazi. Hala, hausnarketarako tarte gutxi utzita uztailaren 23ko hauteskunden kanpaina aurrea abiatu zen, eta horrek baldintzatu du udal eta foru gobernuen osaketa.
Larun batean, eratu ziren udalak eta PPren babesa jaso zuen eaiotak asteburu honetan. Euskal Herriko zeinbait udaletan, alkate makila jeltzalen esku geraserin EH Bilduren kalterako. Hala ere, eaiotak dio babes hori Alderdi Popularraren erabakia izan zela, baina ez zela egon inolako akordiori. Eta gero Pepek berak erabaki dau, Pepek hauteskunde gauean esan eban ja, hor jarrera bat izango ebala. Ez dugu horretaz hitz egin, ez dugulako ezer negoziatu, ez da negoziatuko bide horretatik Alderdi Popularragaz. Hala, naiz eta euren babesa erabili alkatetzak lortzeko osaketak egin eta bi egunera, eaiotako presidente Andoni Ortuzar PPren aurkaritu zen. Izan ere, Ortuzarren esanetan, eaiotarentzat ez da gauza bera PSOEk ala PPek gobernatzea. Azken batean, eaiotaren eta PSren arteko itunak garbi utzi dituzte gauzak zeinbait udalerritan. Hala, PSeko idazkari nagusieneko Anduezak adierazi zuen Moncloako bateak parez pare irekiko zizkiola PP Vox bikoteari udal eta foru hauteskunderen ostean EH Bildurekin adostu izanak. Sin duda alguna hubiéramos abierto la puerta de la Moncloa de par en par al Partido Popular y a Vox, y nosotros no estamos dispuestos a hacerlo. Udal eta foru gobernuen mapa berriak eta ura egituratzeko alderdiek egin dituzten eta ez dituzten itunak mintzagi dira jadanik kanpaina aurre honetan. Hala, Aliantza Santuak eskuin muturaren markoa onartu duela dio Arnaldo Otegi EH Bilduko ordezkariak, eta orain ez dela asteria PP Vox gelditzera deitzea. Eta horren segidan Mertze Aizpuruak adierazi duenez, EH Bildu da euskal berme bakarra. Beste batzuk, zalantza egin eta Feijóoren PParekin negoziaketetan dabiltzan bitartean, ez dezagun ahaztu gainera, Voxekin eta ultraeskuinarekin elkarlanean dabilen PPari buruz ari garela. Ortuzarrek bestalde uste du ezin dela eraman bost batzuen logika beste batzuetara. Edo nolare, kanpaina hasi aurretik alderdiak prest daude bigarren itzulerako. Ez ikusi dugu azken aste hauetan ez nola EAJ, PSE baita ere konbentzitu nahian dabiltza herritarrak PPrekin hitz egin ere ez dutela egin, ez da gero ikusi ditugu argazkiak esaterako bastida batean zer gertatu den. Barkatu komentario txiki bat itxaso Atutxak esan duenari. Zelan ez da egon tratu bat? Bastidan ikusitakoa, gertatutakoa ikusi ondoren zera kale egin dutela aurkeztutako zera pertsonak PNV barruan mesede egiteko zera PP eta alfombra gorrian usteko alkatetza edota Arabako juntetxetan mailan utzi diotela zera paso PPko zera ordezkariari. Zelan egin esan dezake ez daela egon zera paktu bat bideratzeko beraiek behar dutenean PPren botoa bai Gasteizko udaletxean eta baita badirudi zera Gipuzkoako juntetxetan edo zera diputazioan. Mela garela uste duela edo beste kontu bat da horrelako mugimenduek nolabait kaltetuko duen ala ez PNV. Hori beste kontu bat da, agian ez. Ze jendea posposik dagoela, edo egon daiteke posposik horrelako alkatetzak lortuta da adibidez Durangokoarekin. Atzo bertan entzundako hori berreskuratu dutela, 2019an galdu zuten alkatetza hori beste kontu bat da. Baina negoziatu dutela, argi dago, jendea ez da tuntua badakiela. Eta hori legitimoa izan daiteke, zergatik ez esan desatela argi eta garbi, esan nahi dut. Zuk esaten duzuna, nik uste dut olako adierazpenak meskonfiantza bat sortzen dutela, ez? Osa, ezken finean da, zuk esaten duzuna. Osa, esan baietz eta saldu zergatik egin duzun eta zetekinak atera dituzun, ez? Bai zure ez dakit nola esan, zure boska txailentzat, edo ez dakit nola esan, baina bestela horrelako adierazpenak entzutean niri hori meskonfiantza sortzen zait. Baina norbait ulertu nahi baldin badu, ekintzek probatzen dutela gezurretan dabilela. Esan nahi dut argi eta garbi. Beste gauza bat dira hauteskunde kalkuluak, norabide, politika, ez dakit zer eta ez dakit nor. Eta denok badakigu, Feijóo irabaztekotan egongo ez balitz Madrilen agian PNVek beste era batez jokatuko zuen. Eta hori, joku politiko honetan legitimo izan daiteke. Beste gauza bat da, hori morala, etiko, ez dakit zer eta ez dakit nor, ez da?
Gainera, Pepe ordezkariak ere ikusi izan ditugu eskatzen, ez? Eta negoziak eta hoietaz hitz egiten, Bastidako kasua ere aipatu zu, ez? Eta nola, kasu honetan Eduardo Barinak esaten zuen, ez? Agindu diotela Pepekoari hori pasilloa jartzen, eta badirudi, ez dakigu, ez? Ia jendeak hartuko duen txartzat, ez dakite engainatuta nahi gaituzten, horrek ere nolako eraginak izango dituen bozkatzerako orduan, ez? Badirudi agian behin agintea lortuta hori helburu bakarra baldin bada, ez duela eragin handirik izango. Nik ez dut uste faktura ondirik kobratuko duenik EAJak horrelako komida artean mesedea egitearren PPKoi edo hobeto esan da bere makulua erabiltzea zenbait kargua berreskuratzeko, ez da. Alde batetik, orain arte, haunditu bada PNV-ren esparrua izan da, PPk jandion neurrian, edo neurria handi batean. Eta gertatzen ari da, PPren nolabait, pasaden hauteskundetan berreskuratu ditu horietako zenbait boto, zan nahi dut, egia da, nik uste dut zorioneko kontua dela, jentea konturatzen dela, orain arte eramaten den politika amildegira garamatzan, nik uste dut argi eta garbi, eta orduan gizarte kritika batzuk agereratu dira eta agertu direla hauteskunde horien bitartez. Batzuk eskerrera joan dira, baina Vox eta PPk ere irabazi baditu botoak, nolabait horrelako kexak, horrelako kritikak, horrelako desgasteare sektore horietan nabarmendu egin dela, eta horregatik nolabait nire irakurketa dela berreskuratu dute aurreko botoa, ez da. Eta nik uste dut are handiagoa izango da horren berreskurapena datorren hilabeteko hauteskundetan PPren aldean. Ikusita, egia da, bozkatzen denean estatuko hauteskundean, Espainiako gortetarako hauteskundeetan, logika zenbait pertsonengan badauka aldatzeko eragina, ez da hori soziologikoki eta elektoralki demostratuta dago, ez da. Nik eskatzen nagoena da, bebai, olako jokabideekin adierazten dutela da ez dagoela proiektu bat atzean. Osea, zezu proiektu bat baldin badaukazu eta bestea beste bat ezberdina eta biak ezagututa ez zenuke olako jolasak egiten, ez? Eta orduan nik hori kezkatzen nauz, hori kanpaina osoan zehar komentatu genuen, ez dago atzean proiektu ezberdinak eta zuk aukeratzen duzu bat edo bestea, nik uste dut ez dakigu zeintzuk diren atzean dauzen proiektuak. Ze behin ezagututa, hor esango zenuke, ez dago aukerarik zuge ematea beste norbaiti zure proiektua talka egiten duelako, baina ez dakigunez zeintzuk diren edo ea dauden, ez dago hor. Horrekin zalantzak ditut, alaitz. Nik uste dut partitokrazia honek orokorrean, Mendebaldeko Europan, zein estatu batuetan, baina batez ere Mendebalde Europan, eta hori ere igertzen da, edozein alderditan eskerrekoa zein eskuinekoa partitokraziaren arazo nagusian nire ustez dela alderdien logika askotan jartzen da programa politikoaren logikaren aurrean, hau da bizirauteko beharra eta funtzionatzen dira alderdi politikoak nolabait interesen taldea jartzen da beraien interes propioak beste interesen gainean. Hori ikusi dugu 11 aldiz eta ikusiko dugu aurrerantzean. Hori gertatzen da Katalunian hemen, zein Sebastiapolen ez dakit ez dut ezagutzen nango sistema politikoa egia esan, baina egongo balitz gaur egun hemen daukagun bezalakoa, gertatuko balitz bezala partitokraziaren, arazoa da talde bat funtzionatzen du eta talde horien interesak beste interes politiko, beste ideologiaren gainean nagusitzen dela. Eta batzutan bizirauteko talde moduan egiten direla gauzak, beste erabatean pentsa ezinak izango liratekenak, ez da? Guztiz ados, hori da beldurtzen nahuena. Haiek mantentzeko hor pontroetan egingo duten nahi dutena eta ez dute... Pontrona baino gehiago dela, esan nahi dut. Batzutan ikusten dugu gauza nolabait momentuan ikusten duen edo diruarena, boterarena, baina badaude talde moduan
daude interes batzuk alderdi moduan. Ziurrenik izango dugu hastia beste umaten ez, guztioni berriro heltzeko, izan badirudi hauteskundeen bueltakoek luzerako ematen ari direla, eta orain langatazketara egingo dugu salto, izan ere Bizkaiko eskuhartze sozialeko langileak greban daude, baukau kameraren beste aldean Vanessa Núñez, gizarte zitzaia da, elako ordezkaria, kaixo eguerdion ondetorri. Egunon, eskerrik asko. Jo bai, tira, aste honetan bigarren greba eguna duzue, orain justu ez, manifestaziotik bazatozela badakigun, aurretik ere beste lanuzte... Hemen hau lagunduten, gainera. Gainera bakigu... Kide adekoa zemen. Ze ondo, eta gainera bakigu lanuzte gehiago egin dituzuela aurretik ere, orain arteko protesten zer balorazio egiten duzue hasteko? Uste genuen baino beto. Gaur jende nahikotxo egon gara, urreko grebetan eta mobilizazioan bebai, eta berez guk eta elak aspaldi gabiz egiten mobilizazioak, ja 2022tik gabiz geldierak eta mobilizazioak egiten, eta oin adostuteko beste sindikatuek ekaz, egin doguz mobilizazioak eta 4 eguneko grebak. Gainera egia da oraingo honetan ere salatu duzuela, ekainaren 14an patronalak egindako proposamena bera, zer jasotzen zuen proposamen honek zergaitik ezezkoa esan? Guk hori 2021an elan hasi genuen lan potente bat egiten, basetatik, eta oindeko mailan gainean jarrita aldarrikepenak dira hori langilok egin ditugun aldarrikepenak. 2021an lan zentroetan egin ziren 480 inkesta, eta handik batu genuen oingo mai gainean deko guzen aldarrikepenak. Eta gainera lotuta dago zuen sektorea ere parte handi batean zaintza berarekin, gehituta honen bueltan zein testuinguru dugun gaur egun, egia da gaur justu ere jaso dugula berria, ez nola azaroaren 30ean izango den zaintza greba, azkenean testuinguru guzti honekin badu zerikusia zuenak, ez da? Bai, argi dau administrazioak horrela aitortzen dau ze balio ematen dion zeinketen arloari. Eta, gure aldarrikepenak ez dira, ez da bakarrik soldata duina, hori behar da, ez da, bizi behar dugu. Eta baina kontue da, eta gure erronka handiena da arrisku psikosozialak. Eta behar diren moduan neurriak hartu. Gainera, urrengo astean batuko zarete oker ez banaiz patronalarekin berriro ere, hainbat proposamen egin dituzue honezkero, espero da orain honetan aintzat hartu eta hitzarmena zuen eskariekin berritzea? Hori, maiatzean egindako grebekaz, uste genuen, patronal aldetik pasu handiago eman behar zauela, baina ikusi dugu ez dauela preste pasuek emoteko. Orduan, behintzat guk gure duguna da KPI bermatzea, hori berez, gehi 2% igoera, eta hori, esan dodan moduan, arrisku psikosozialaren neurriek hartutea. Gure sektorean oso anitza da, baina gure zentruetan, ni adibidez lan egiten dodan zentruen, bizi egoera aldatzak bizi doguz, eta hori neurriak hartu behar direla, bai ala bai. Eta zuen partetik, sindikatutik, zein izango da aurrengo pausoa, horixe, aipatzen zenuen bezala aurrengo bileran, egoera ez bada konpontzen. Jarraitu behar dugu, kaletan eta mobilizazioak egiten, eta hor, lortu arte. Gure lana ezinbestekoa da, eta, grebetan eta mobilizazioetan egiten dugu moduan, ez da, pandemian izan gara beharrezkoa, baina oin ikusi zinak gara. Orduan, hori,
hori da kontua. Ez, gertutik jarraituko dugu borroka, Vanessa, mi esker gurekin tartetxo hau hartze arren eta hori indarra. Eta hori, eskerrik asko, behintzat espazioa emateagatik eta azkenean gure sektorea ikusteko eta hori ikusarazteko. Ez da zer urrengora arte, Vanessa. Bai, agur. Tira ez, justuan ez da gizarte ezitzaia, sektorea bada anitza, baina aipatzen zuen ez nola eta zaintzarekin gertatu den moduan, ez? Beharrezkoak pandemian hor ikusarazi benetako beharra zein den eta gero ikusezin bihurtu. Bai, eta gainera ikusita, zenolako krisi garaian gauden, nik uste dut inbertsioa izan beharko da horrelako arloetan, eta gero, aipatzea oso sektore feminizatua dela, eta hori bai kontutan eduki beharko genukera. Bai, ez nola erreparatzen duzu zuk, Fermi? Nik erreparatu nahi nioke gauza bati, agian aurreko gaiarekin lotuta dagoen gauza bat, ez da? Hemen gero eta gehiago EAen alderdiak betetzen ez duten papera, hau da, aldarrikatzea beharrezkoa den politika neoliberalaren aurrean, badago, Espainiako beste tokietan ez dagoen nolabait erantzun bat, ez da? Eta hala edo nola, ikusi dugu, ela agertu dela lehen etxe bizitzaren kontuan egiten, erresidentziaren borrokan agertu dela, borroko honetan berrirore agertu dela, eta nik uste dut, elaren papera goraipatu behar dela zentsu horretan. Gero kontradizioak izango dituzte, elkarte guztiek eta erakunde guztiek duten moduan, nire naizelako kidea, baina nik uste dut, eta ez da arrazoi ideologikoak edo hori, bizitzaren kontuak direla eta, baina nik uste dut, azpimarratu behar dela, elak zentsu horretan egiten duen papera. Orain arte azkenengo urteetan egin duen papera. EAJ-arekin egin zuenetik bere austura 1980 aurrera, paper, ez dakit kuriosoa, baina beste gizartetan gertatzen ez dena, eta sektore hau da hoietako bat. Erantzun bakarra nolabait, ez da erantzun bakarra, baina erantzun ozena neoliberalizazioaren aurrean elaarena da. Eta nik uste dut hori normalean ez da azpimarratzen eta azpimarratzeko kontu bat dela nire iritziz, ez da? Eta importantea da sektore horiek mobilizatzea, komentatuko dugu ze greba feminista egongo den azaroaren 30ean, eta feminizatu, ez da kasualitate ere, aipatzen ditugun sektore horiek feminizatuenak direla normalean, eta liberalismoan batez ere jipoitzen dituen sektoreak, ze kasualitate dira feminizatuak diren. Eta horren aurrean, nik uste dut, mugimendu feministak hau batez erantzun behar diola, bere errogak, ageriagoak eta bere aldaketa sakonak aurrera eramateko, ezinbestekoa da horrelako bidea egitea, ez da. Eta gainera ikusten dugu nola erakunde publikoek ez duten halakoetan esku hartzerik egiten, daude horrez aldundiak bereziki sektore hauekin harreman estua dutenak eta ohituta bagaude entzuteraz nola patronalak ez duen proposamenik aintzat hartuko, mailak blokeatuta daudela edota ez, ez da 50 gora bilera egin eta egoerak hasieran bezala egotea. Nik uste dut argi gelditu dela oinarrizko zerbitzu hauek behar beharrezkoak direla, baina alde berean esaten duguna, zizkutatuta egon dira aspalditik eta jarraitzen dute horrela eta ematen dute direla bigarren mailako lanak eta horrela hartzen dute bai instituzioek, bai patronalak, baita gizartea ere, nik uste dut ez dagoela, aldarrikatu behar dela lan hauek. Eta nik uste dut horretarako ere oso baliogarria izango dela greba feminista, ez? Nik uste dut hori 2018an egindako plantea batez ere
nahi zuena eta irazi zuena izan zen hori ze garrantzitsua daukaten olako lanak eta nork egiten dituen olako lanak, ez? Azken finean emakumeen eskuetan gelditzen dira. Eta ez da kasualitatea mugimendu feminista izatea gaur egun mugimendu transversalena. Hori ez da gertatzen adibidez jubilatuen kontuetan. Ez soilik jubilatuak bakarrik dagokielako beraiek aldarrikatzen duten, azken finean beraiek aldarrikatzen dutena ez da beraientzako, ze jubilatuak jubilatuta daude, baina jubilazioen zera egoera aldarrikatzen da, batez ere belaunaldi berrien aurrean, eta oso importante da zentzu horretan mugimendu feminista, ze hor bai adin guztietako pertsonak agertzen direla, eta egoera ezberdinetako pertsonak agertzen direla ere orokorrean mugimendu feministak, eta hori ez da gertatzen beste mugimendu progresistetan gaur egun. Bezala nik uste dut. Gainera nik uste dute mugimendu feminista gaur egun lantzen ditu hainbat borroka ezberdinak, ez? Beste mugimendu batzuk egiten ez dutenak, ez? Lantzen eta lotzen. Bai, eta nik uste hori bai oso garrantzitsua dela. Eta egiten dute ondo, gainera nik uste dute lantzen direla modu oso egokia. Guztio parte hartzen sentitzeko eta ikusteko... Eske, kurioso da, baina neoliberalismo honek batez ere populazioaren erdia baino gehiago danaren aurrean batez ere jotzen duela, eta hori da, hala edo nola erantzun behar duen sektore nagusia. Justu ez, horri zaigu iragarpena nola azaroaren 30ean izango den greba, badaukagu bideo bat eta bukatu baino lehen erreparatuko diogu berriz. Mugimendu feministak martxoaren 8an paratu zuen lehendabiziko mugarria eta zaintza greba iragarri zuen. Dagoeneko plazaratu dute data eta azaroaren 30ean izanen da. Bizitzak erdigunera ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa irmoki aldarrikatuko du datorren greba honek. Pandemia garaian aktibatu zen denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz-herri jorratzeko. Gisa horretan euskal zaintza sistema publiko eta komunitarioa ezaugarritzen hasteko. Lanketa prozesutik abiatuta orain, zaintza eskubide unibertsala dela exigitu du Euskal Herriko mugimendu feministak, eta aldarri hori ardatz hartuz greba feminista orokor baterako deia egin du. Mugimenduaren erranetan, sistema publiko eta komunitario bat plantan ezarri behar da, zaintza sistema aldatzea, den aldatzea izanen delako. Gogora dezagun lehendabiziko greba feministak karrikak hartu zituela 2018an. Urte horretan, emakumeek zaintzan, konsumoan, hezkuntzan eta lan arloan egin zuten planto. Orduztik, zaintzaren afera paratu dute borrokaren erdigunean, eta hori izanen da, hain zuzen ere, azaroaren 30ean grebaren baitan eginen duten aldarria. Ez azkar esaten da greba orokorra, baina ez bada kristolako lana, lako deialdi baten atzean. Bai, noski, nik uste dute behar beharrezkoa dela, baina baita ere landu egin beharko dela benetako emaitza lortzeko, ez? Nik uste dute 2018koa emaitza izan zen oso ona, ez? Nik uste dut plantea izan zen nahiko orokorra eta gainera zuk esaten duzuna, pertsona ezberdinak eta oso anitza izan zen plantea, dino sektore ezberdinetakoak, gainera aldarrikatu zen hori falta zirenen presentzia ere, eta nik uste dute oso garrantzitsua dela bebai lanketa hori zuk esan duzuna, ez? Urrian badago horre, ez? Elkargune bat, feministenak bilduko direla zaintzari buruz eta honi buruz hitz egiteko, eta nik uste dut data ere oso garrantzitsua dela, batez ere azaroaren 25 hor dagoenez, hor instituzioak behintzat jartzen dutenez gometa morea, hori aprobetzatzen igual lagunduko duela oztopo pila ez topatzeko, baina alandaren ikuste dut jendea gongo dela greba hau oztopatzen eta batez ere intoxikatzen, zeda gehien gustatzen zaiena, ez? Mugimendu feministak zeu zer antolatzen duenean, beti dago norbaitek, ez? Aprobetzatzen duela hori kaka sartzeko eta gauzak nahazteko.
Bai, ez ikusi beharko dugu instituzioek ere nola helduko dioten alako deialdiari. Feministak eta edozen mugimenduak. Inoiz ez da egoera proposa greba bat antolatzeko. Hori behin eta berriro entzuten dugu, eta bai, zuk esaten duzuna beste aldetik razoizkoa da zeharo, ez da. Nik uste dut minimoki lantzen bada eta batez ere azaltzea zergatik egun horretan eta zein da helburua, ez da, hori da importantea. Eta hori lortzen bada ulertaraztea zergatik eta zergatik beharrezkoa eta zergatik egun horretan nik uste dut aurrera atarako dela. Horrela gian datorren urtean proposa, datorren urtean ja egutegia finkatuta dago, 2025erako izango dugu beste jaieguna azaroaren 30ean, martxoaren 8ean izan baino, ez da? Esan nahi dut, zelan botereak badauka horren erraztasuna folklorizatzeko ezin duenean guztiz gainditu, horrelako kontuak egiten ditu botereak, eta proba da zelan zorionez ez duela aurrera atera horren proposamena, baina azaroaren 30eko proposamena, greba proposamena, gainera soilik, ez zaile dagokie bakarrik emakumei, baizik eta gizarte osoari, hori argi dago. Ze defendatzen diren kontuak dira aurrera joateko eta ez jausteko amildegi horretan, pobreziaren amildegitan, bazterketaren amildegietan eta neoliberalismo orokorrean eraman nahi gaituen amildegi horretara, ez da. Eta iritsiko diazurrenik, ez? Zerbitzu minimoak eta ikusten dugu egunotako greba guztietan, ez? Zernolako oztopoak jartzen dituzten erakundetatik, ala ere egia da, ez? Zein urduri jarri ziren greba feminista iragartzean, ez? Eta azkenean, horixe, ez? Badirudi aurtengo honetan martxoaren 8 ez dela jai izango, baina batek jakin. Nik uste dute hori errestasun handia daukate beraien ganatzeko, besteen borrokak eta beraien ganatzean, hori batez ere moteltzea, indarra edo esfortzua. Beraz, irrikitan nago behintzat ni neu ikusteko abertzelan aterako den greba orokora. Eta beraz, honekin bukatu baino lehen, ez dakit bietako oren batek baduen ezer gehitzeko gaurko solasaldi honetan. Niko mentatzea, hori batez ere, orain deustuko obrak direla eta hainbat zuhaitz mosten ari direla, batez ere ikusten dutelako merkeago ateratzen dela mostea, transplantatzea baino, eta hori zaratzeko urrengo astelenean 26an egongo dela mobilizazioa San Felicissimotik arratsaldeko 6:30. Zara aztu deustuko parte horretatik zuhaitza neafera hori ezagutzen zenuen? Nik pentsatzen nuen azpimarratuko zuela Laitzek hori manteroen kontua pasaden larun batean gertatu zena, ez da? Ze behin gertatu zen larun batean eta berriro ere gertatuko zela, ez da? Nik uste dute turra heldu eta joan arte egongo dela garbiketa bat Bilbon eta ikusiko da hainbat arloetan. Eta zoritzarrez, segurazki, pobrena jasoko dutela parte okerrena. Baina baita ere, hiritarrok, zikinkeri gehiago gongo da, zarata gehiago gongo da, ikusiko ditugu presioak nola igoko diren egun hauetan, zelan indartuko diren bizi turistikoen ideiak, nik uste dut hiri eredua aldatu nahi dutela, eta ezin diogu utzi benetan Bilbo bat bere identitatea galtzea eta bihurtzea postal besterik ez. Eta gainera hori, jendea Bilbotik botatzen. Bai, ez, deialdiak horrez, gai hauekin mobilizazioetara, ziurrenik turraren bueltan, datorren hastan izango dugu parada nahiko hitz egiteko, beraz eskerrik asko Fermi eta Araitz, gurekin gaur izatearren, eta orain jarrian eguneko albistekin bueltatuko gara.